inguratuta eskupilotarekin. Jugatzen gitzeinate hauen. Hau berria duk. Bai, ala, ematen dik. Hau azpitik eta erki biltzen da. Oraingoz. Estik. Batere zer ikusirik, Uxan. Ez. Askoz ere naturalagoa. Honekin errematerako ere askoz erraztasun gehiago. Txokora Titinek handa zubi eta Pascual. Jaso Xalak. Atzelarin pelota eskatu zio, bai. Atzera zubi eta nahi, alere honekin errebotea urruna geratzen da. Askoz exigenteagoa. Asko, grazi gehiagokoa, asko zobea. Hau egokia bestea ez da inundik ere. Gole arroa, Pascualek bostetik atzera. Ederra benetan. Oain gotan earki junde pelota aukela, errabotea junda tanto erdi aukela, tanto erdi aukela, eta orduan arrisku igezik hartzen, eta pelotari beste erabatea jokatzen dik, eta... Honekin askoz ere erraztasun gehiago dauka, aurrerako hartzen du pilota, errematea egindakoan ere gero ibili egiten da. Pelota gadoi. Eraman zubietak. Pelota Titinek Euskalanta. Gaur biru aizki, kolazea. Jaso Pascualek. Titinek gantxoa. Arro erantzun dio Ifek. Pelota ona. Inigo pilota ona galdu du oraingoan. Gaizki jotakoa. Titinek deja da. Hori hobea. 27. Azken bostak jarraian egina gainera. Eta orain etenaldia. Triziotarrak eskatu du. Augusto. Aial handi erakusten ari dira. Erra ezkerka da. Zuzten askoa. Eutsi Pascualek. Titin. Gainera etorri zaio, baina eraman zubietak. Titinen aukera. Eraman Xalak. Pascual. Ederra zuen, baina ez du baterea aprobetxatu. Ederra benetan. Ez den. Orain arte partidan onena zubieta bera igual, Josean. Bai, beak agindu dik eta beak izan dizkik sake pareat. Sake luzea Titinek. Eraman zubieta. Ez diorten du. Pascual. Kontuz. 21. aurdinentzat, ies egindako pilota. Neretzat ondo, pelotoi txapazpia ziake. Neretzat ere. Lege partidu bastante gaizki bukatzen nahi dek, Horretik dira oso garrantzitsuak. Xalaren azken sakea izan da, ordu aukera.
Erremate ona, jaso Titinek, Xalaren bolea luzea. Bai, denboa badi. Jaso Pascualek. Bien tartera, eraman Titinek. Zubieta, ederra du ba. Lautik atzera, erra pilotaka da. Jaso Pascualek. Sufritzen ari dira, baina eusten. Aztertu intzaio Aitorri. Titin indartsu. Xalaren gantxoa. Erra tantoa. Jaso Pascualek, ongi. Zubieta, hau iruan. Ezker Sotamanoz, eraman Pascualek. Nahiko indi postu hortan. Haze defentsa erakusten ari diren. Errebote ingurutik orain, libre Inigo. Oso ongi. Xala. Eskuinez jarri da eta ez dio ezer egin. Atzera Titinek, ongi. Zubieta. Bai, ederki kendu ere. Gantxoa Titinek. Eraman Xalak, Pascual. Ezkerrez jarri da. Gantxoa, urrundik, ongi markatua baina. Ondo, Titine bai, Xalare bai, hor, defensan. Tanto ikuskarria jokatzen ari ditu, Bai, ikeragarri, Ara, gainen. Ies egindakoa. Golea Xalak, handa Titin. Gaizki jotakoa. Eraman hori ere Titinek, bai gogorra tanto hau. Ikaragarri gogorra. Eutsi Inigo. Egarra, pelotaka dau. Bikaina, eraman hori ere Inigo. Gazte tantoa jokatzen ari diren. Leherra eginda dago, abartu zarra. Jaso Titinek. Golea, ireki Titinek eta tanto! Tanto ikaragarria izan da partidako tantoa, inolako zalantzarik gabe. Zubietak berak eskatu du azkenean. Etenaldia, Pascual ja hemen atzetik mugitzen etzela zegoen. Eta nire, etenaldia eskatzeko asmorik ez. Eta Oiarren kontra galdu zutena, 9 galdu zutelako. Eta puntu bakarrarekin sailkatzea ere gertaliteke. Bikote batek 3 puntu lortzea eta gainerako denek 3. Tanto. Errebotean hilda pilota hori. 22. Izan dizkik. Horra hurren tanto eharrak indizkik eta baino partidu guztin errebote bilituk, bikote urdine pelotari esker eta partidu itxusitu indek. Bueno, partida gogorra izan da azkenean eta sofritu beharra. Bai, hori da, ene ustez partido gora eta tensio asko, hemen jende asko Titinen alde zegoen eta Pascual alde eta etzen bat ere zaila, Ambientu horrekin jokatzea, bueno, kasi jende guzia gure kontra, hori tensio pixkat gehiago ematen du, baina hala ere oso pozik, ene ustez nik hastetik nervioso samar fatu dut, hor featu dut bizparau eta nahiko eresak, gero sartu zuzanek abizkaneka jokoan eta ene ustez Aitor gaur partidu ikaragarrien du, Tantorik gehienak menpean hartu dituzue, piloteoa nagusitu egintzarete, baina alere bukatzea kosta egin zaizue. Bai, hori da, guk gure pelotarekin min asko egiten ginen atzean, gero pelota hori Kriston Bote hartu du, zaila ikaragarria hartu du eta bai dominatuz horrekin pelota horrekin egin dugu, baina gero bukatzeko zaila da, frontisetik asko bateatzen zen eta bueno, pelota horrekin sartu gara, partiduan ja ustez 13 edo sartu gara eta gero, bueno, guk ere behar ginen arriskatu, beste pelota mote bat egin, pixkat moterago eta azpitik gehiago hiltzen zen eta guk ere nekatuta bukatu dugu, baina pelota horrekin, bueno, gure alde tokatu da, baina, bueno, gaur txufritu dugu eta ene ustez gaur minesia gondi bat Aitori, partidu ikaragarria egin du eta oso bozik, Bueno, eta heldu den asteburuan Gonzalezen kontra, bi lapurtarren arteko lehia, Xala eta Zubieta, Gonzalez eta Laskurainen aurka. Bai, bueno, ene ustez biak joko ikaragarria egin dire, Atzo, Sebas eta Lasko alpari ikaragarria egin dute. Ustez Lasku momentu oso ona du eta badakigu Sebas pelota hor hartu ezkero abiatua ikaragarria ematen du, eta beti zaila da, Bere kontra jokatzea eta bai, gu gure partidua egin behar dugu eta